Bueno, nik uste dut gehien gozatzen dudala, gozatzen ari naizela konturatzen ez naizen une horietan, ez? Azken egunak edo azken orduak euskaraz eman baditut, eguneko egun eta euskaraz bizi izan banaiz eta gero horretaz ohartzen banaiz, hori gozada bat da niretzat, une hori ez, ohartzearen momentu hori. Euskaraz bizi naizenez, esango nuke euskararekin gozatu askotan gozatzen dudala, lagunekin, familiarekin, azken momentan bilobekin, edo irakurtzerakoan, musika entzuterakoan, parrandak egiterakoan, euskaraz bizi naiz, euskaraz gozatzen dut, eta euskara gozatzen da. Gehiena gustatzen zaitena da, Euskal Herrian kanpo euskaraz hitz egin ahal izatea. Hau da, norbaitekin juntatu eta Euskal Herrian kanpo dan edozein lekutan, lasai asko euskaraz hitz egin eta jakitia bestiak ez dizula ulertzen. Bai, azkenean da zu eta beste pertsona horien artean dakazuen hizkuntza propio edo ez dakit loturazko hizkuntza bat, ez? Eta nahi hori ditzen dutala. Eta gero adibidez, nik egunerokotasunean ere bai euskaraz hitz egiten lagunakin, kalian, inguruko idanakin, asko betetzen ditena eta asko gustatzen ditena da, sare sozialetan euskaraz indako lan bat, hau da, bideo bat edo dana halakoa, ikustia jendeak ikusi, gustatu ite zaiola eta ulertu iteula, ez? Eta gehiago eskatzen zuela azkenean. Hori niretzako da, euskaraz zabaltzia sare sozialetan, orain arte ineztan gauza badanean, iruditzen zait, gauza bat asko betetzitena, asko motibatzitena. Kaixo, Jose Maria Igretxe, Porros Pailazoa naiz, eta euskaraz bizi naiz. Euskarak zoriontsu egiten nau. Batez ere, euskarak neure kulturarekin konektatzen nauenean, neure emozioekin. Eta euskaraz neure herrikideekin konektatzen naizenean, harremantzen naizenean, ordu naiz zoriontsu. Ez dakit, dola ingurura datorkidana da, bidai esperientzia guztora entzuko nituzke, bestek irakurritako liburuk edo ikusitako pelikulen inguruko komentarioak, humorezko pasarteak ere guztora entzuko nituzke, edo hizkuntzekin lotuta, munduko beste hizkuntzen egoeren inguruko berriak. Twitchen egia esan ez dakit zehazki ikusiko nuke zen naiz gehiagik biltzen. Bai buruan dakatela bueltaka hastia Twitchen eta YouTubeen gehiago sakontzia kantak iteaz aparte, baina Twitch ez dut gehiagik ikusten. Bai ikustetena dela, hori dela eseria jokuta ibiltzia, nire ez oso jokuzalia egia zan, baina pixkat hori ez, jolastia eta iritziak ematia, pixkat bideoak ikusi eta komentatzia, ez? Nik pixkat hortik tiratuko duen, ez? Humore aldetika, goazemanduko bideoak ikusi eta komentatu, edo eta bideo grazioso batzuk edo ez graziosoak, pixkat herrian bideoak ikusi eta herri horren inguruan zerbait komentatu, edo pixkat kultura eta pixkat Euskal Herria eta Euskaren bultzada ematen zerbait. Hala ere, hor, Among Us partida bat ingo nuke, Among Us euskalduna, hori buruan bueltaka bat azkaten nire dira eta igual egun ematen animatuko nahi zitea. Piskat, ikasteko asko dakaz, ez dakit nola edukoan Twitch, baina motivazioa eta gogoa badak adintzatazteko. Sudurgorriak, euskaldunak izokina gara korrontaren kontra ibaian gora saltoka. Bizi nahi dugu eta geu bezalakoak direnak ere bai. Herriak, hizkuntzak, kulturak. Horregatik bat egiten dugu geu bezala beste mundu bat nahi dutenekin. Eta Twitchen hori aurkitu nahiko nuke. Beste mundu bat, mundu berri bat, koloretako mundu bat horren alde lanean ari direnak. Haien esperientziak, haien borrokak, haien ametsak partekatzen. Haiekin nahiko nuke konektatu eta harremandu Twitchen bidez. Haupa, euskara eta koloretako mundua. Bueno, niri ikusentzunezkoetan gustatzen zaidan formatua izaten da elkarrizketarena, solasaldiak ere asko ikusten ditut, eta beti ere hausnarketarako bidea ematen didaten horiek dira kontsumitzen ditudanak. Beraz, horrelako zerbait Twitchen aurkituko banu, euskaraz kontsumituko nuke eta ikusiko nuke.